Egia ze ondo gauden gure plaza. Hau da Durangoko zentrutik urrun egotiek dekona. Begira landako gunea zelan dagoen. Bai, ase jendetza bai. Inbazio sovietiko bat dirudi. Azokatik ezin da ibili bezen. Gentile bultzatuta, estan batetik beste erasoaz, nora ezean zombiak bezala. Euskal zombi kultura jaleak. Bai, liburu eta disko freskoen goze direnak. Eta parkatziena, atzo ez dakitzen ba buelta mon behar izan nabazan kotxia parkatzeko. Eta azkenan San Fausto puntan itxine ba. Enbeste garraio publiko eta geltoki berri, ezertarako. Azkenean mundu guztiak kotxian datoz. Bentzat, azkenean Durango zuban bezala geratuko da, ezta? Bueno, ni gauza bat ja falta botatzen dut, eh? Mikeliko txerrea gutxienez ez da bera mango. Hortaz ez dira kameratoikoak erakordatu. Kaixo, mutiak! Aupa, Lins! Azokatik altzatoz? Bai? Bai ez asmatu. Eskozia eta gaelikoari buruzko itzaldian egon zara, ezta? Ba bai, oso interesgarri izan da. Ba, ondo, ondo, ondo. Beno, banoa, ondo ebili. Bai, agur. Bai. Hau, euskeraz? Ez daki ba. Ba... Hemen orde ez dirudi ez da soka denik ere. Lasai, lasai... Gure plazan azokak beste ritmo bat daru. Hemen gustora asko irakur daiteke. Eta, zuzer hori ez du? Eru Madalenan egia esan liburua eta zeiurteren azken dizka. Zuk zehar, Sarrio Naindian azkena eta arteari buruzko Mikelo Naindiak ateara duen azkenengo liburua. Aha. Eta dizkarik ez, ala? Zutagarren azkena, noski. Ondo, ondo, ondo.